Euskararen erakunde publikoak lan egiten du hizkuntza politika horrean orokorki, baina iparraldean lanean ari gara egunero ere iparraldeko eragileekin. Izan daitezke irakaskuntzako eragileak, irakasleak, komunikabideak, irrati, telebista, prentsa idatzia, izan daitezke itzultzaileak, teknikariak eta euskara arloan zalantzak dituztelarik zalantza horiek edo galdera horiek zuzendu izan dizkigute askotan. Eta maiz, ohartzen gara, azterketa antolatzen dugularik ere, zalantzak eta dudak eta azkenan frantsesak eragiten dituen dudak maiz toki berean direla. Eta beraz, aztertu dugu gure beste partaideekin, bai euskaltzaindiarekin, aikarekin eta nola egiten arko genuken jendeari eskaintzeko tresna batzuk, zalantza horiek eta euskararen arloan gauzak zuzen egiteko manerak. Beraz, azkenean pentsatu genuen eskaerak eremu desberdinetatik etorririk ere posible genuela formula baten bitartez, ikastaro bat edo antolatzea, eta hortarako euren gana jo genuen publiko zabalarendako eta gainera gauzak komunikatzeko azpiegitura bazuelako eta izen emateak eta xinpleik egiteko eta jende guztiarendako ikastaro bat antolatzeko paradan ematen zigulako. Eskaera horiei orain erantzuten diegu manera honetan, ikastaro antolatuz, lehenik itzultzaile bati eskatu diogu irratien aldetik izan diren zalantzak nolabait berrantolatzeko eta horiei buruzko erantzunak eskaintzeko eta euskaltzaindiarekin dugun partaidetzaren bitartez Miriam Urkia euskaltzaina etorriko da euskaltzaindiaren hiztegia aurkeztera. Beraz, izanen dira bi manera tresnak eskaintzeko jendei euskarazko zalantzak argitzeko eta askotan frantsesak eragiten dituenak eta beraz hori gurekin egin dugu elkarlanean erresago zelako antolaketaren aldetik. Etorkizunean ez dakigu honetarik aintzina zer izanen den konkretuki, baina pentsatzen dugu posible dela jendeak interesgarriak ausitu bali badu segida bat ematea, gurekin edo ekarekin edo eragile desberdinekin beti ere, garbada hartzaile desberdinei egokituz. Eta badakigu badirela irakasleen aldetik behar berezi batzuk, komunikabideen aldetik beste batzuk, itzultzaileekin ere harremanetan gira, euskara teknikariekin ere bai, orain euskal elkargoarekin. Asmatu beharko duguna da nola egin, baina segurezki segida bat eman beharko zaio ikastaro hori bai. Ikastaro hauek antolatu dituzte bai Antxolaren Ordukek eta bai Miriam Urkiak abiatuz jendearen galdera konkretuetatik, zalantzetatik eta beraz adibide konkretuetatik eta gero emanen dizkiote ikastaroa parte hartzen duen bakoitzari erreferentzia teorikoak. Nahi baita interneten non atxeman daiteken bai euskaltzaindiaren hiztegian, bai nola erran hiztegian, bai toponimiari buruzko zalantzak direlarik euskaltzaindiaren gunearen zeintokitan. Abiatzen dira behar konkretuetatik eta gero referentzia orokorrak interneten non atxeman ditzaketen jende bakoitzari gero autonomoa izan da. Helburu hori da azkenean tresnak ematea jendeari eta formakuntza arloan aurkitzea jende bakoitzarentzat egokia izan daiteken sistemaren bat.